Ongi etorri txorien esasoi honean saiora, arratsaldeon zigor. Berdin jaione. Ongi, Bueno. bai, bueno, gaur indar berritzeko moduko. Bai, ikusita zer da hon, ja desiatzen probatzeko. Bueno, gaur txerri ukondoa prestatuko du, baina tira, hemen ohikoa da batipatolako garagardo egunetan eta jaialditan eta hau, labean inda kontsumitza edo jatea edo itxure hori badau. Baina gu gaur ekialderantz jo eta olako saltsa gezamin bat ingo diogunez, txerri ukondo gezamina prestatuko du. Horretarako, alde batetik hemen tipulatxa sorta eder bat, baratxuri sorta eder bat, zorioneko zuzigor, honako jengibre zati kozkor bat ere bai, adi, piperrak, gogoratu orain aste batzuk edo suit Palermo piperren aurkezpena edo egin genuela, gaur zigorre gehiago xetuko du horren inguruko ezaugarrien di dagokionez, eta gero, gure protagonista, hemen txerri ukondo bat. Txerri ukondo hauek, merkatun edo aurkitzen ditunak, orokorren aurrez egositakoak die. Badaude, freskoan ere, hortarako harakinari aurrez abisatu behar zaio, hola nik uste formatu hontan egokik daudela, bidea edo lan asko aurrezten digutela, zeren eta guain labean inbeharrik besterik ez da izango. Hemen aipatzeko, txerri ukondoa prestatzeko bere poltsan edo datorren iradokizun hauetan, aipatzen du 225 gradutan, 240 gradutan edo 45 minutu kozinatzeko. Altu, ez? Bueno, aukerak milaka daude, eta hola guk mantxoago emango diogu, kozinatze prozesu mantxoago bat emango diogu, eta horretarako 200 gradutan gelituko ga. 180 ere indezakezue, eta esan bezala, denboran luzeagoain. Gutxi gora bera 2 ordukoa emango diogu, beraz, barruraino ongi ingo da, eta gainazala ederki kurruskatuko da. Eta gero, osagaiak aurkezte aldera gehiago zer, hemen litro eskaz salda daukegu, hemen 1 mililitro aminos kokonut edo bestela olako soia saltsa bat, sagar konzentratua. Bestela sagar konzentratu ez baldin baduzue, erabili dezakezue eztia edo ziropa. 1 mililitro bai, hemen keptxupa 3 koiarakada edo, pipermina, hau gaina benetan mina da, hau xetuta da, ez da esaten dena hauts egin da, baina bai xetuta. Hemen 2 koiaratxo edo laongoie ikusiko duzema botako den. Hori izango da, osagai nagusik hauek izango die gure ukondoa prestatzeko. Eta gero gehigarri bezala hemen notxi batzuk aurrezindakoak, salda eta gurin hauek ikasiko du gaur iten zartagin, egosketari gabe. Aurrezko egosketa gabe, beraz ni lanen astera noa. Egosi gabe? Egosiko die zartagin, lehenen ingo ditu, hemen izan du beti egosi, eta gero gurinetan olako, salteatu bat, gozatu. Gaur ingo duna da, izango da, lehenengo zigilatu gurinetan, eta gero bota ura, eta 5 minututan hor murrizten utzi saldakin. Hoi izango da, beraz, ni lanen astea noa. Hortarako ze behar duen, labea berotzen jarrita, 200 gradutan, goitik eta betik, eta jarraian ze behar duen erreteilu bat, eta ikusiko duzue, prozesua pausuz pausu nola adieraziko degun hemendik, bale? Listo. Barazkiak eta oinarrian eramango ditu, ez? Bai, hauek zurituta dauzket, oain izango da pixkat, zatitza eta bertan ohe gisa jartzea. Jengibrearekin berdin, hau zuritu inbar da, juliana potolo baten edo makiltxotan zatituko du, eta ohe gisa honi erantziko diogu. Piperrak zatitu, bertako haziak kendu, berriro ere juliana moztu, guztiari gatza eta olia bota, nasi eta ukondo jarriko diogu gaina. Hoi lehenengo pausue. Ondo. Piperrak aipatu dituzun hortan, esan duzunez sakonduko dugu gaur piperra hortan, Sweet Palermo Chocolate deitzen da, eta chocolate ez da zaporeetik, txokolate zaporek ez dauka, ez jun oinerostea hori txokolatea delakoan, baizik eta koloreagatik, eta bizan da, piperren munduan 2021 bateko zapore oberenaren saria irabazi duen piper bat, ez? Hau, Holandako enpresa batek sortu duan, nahi eta hasiak eta izaten dituzten olako enpresa batek, eta induena da, klimara egokitzen den piper bat, zapore gozoagokoa eta mikastasun gutxiagokoa. Orduan, gaur egun, zientzia hor dago, berrikuntzak eta hor daude, eta gure platerak eta gure sabelak eta hobetzeko baldin bada,
negozioa. Esperientzia. Bai. Eta, bueno, merkatuan beste produktua. Gu beti izaten duena. Merkatuan, gero, hau bebai, seguruenik, ekologikoan ekoiztea izango da, hemen bakoitzak nahi izan ezkero, baina, bueno, hasiak hor daudela, probatu alduzuela, eta aurtengo udan, zuek, piperrau etxean dastatzeko aukera izatean. Hori ez dakit posible izango den zigortzeren eta patentatuta da. Eta patentatuta. honen eskubideak Espaini mailen ustez batek bakarri daukela saltzeko eskubidea. Eta hori jai hone, hasiak atatzen baizkiogu, eta hasi horiek Google handatu etxean. Probatu genezak, ez dizut esango ez, baino zuk esan bezala sortutakoa baldin bada, eta hola... Nik esaten nuen hasiak eta azkenean, piperrak eta hasietatik atatzera, hasiak horre egongo dira. Baino, bai. Eta egia da batzuk gutxi izaten dituztela, Bai, gero hor adibidez, ez dakit hemendik gidoitik saltatze izango da, baina hartoakin hori pasa da. Hartoa gaur egun dena erosi edo ereiteko erositen da, gutxik daukie gordeta gehien bat horregatik, ez? Ematen den hartoa da, zurea ez mantentzeko, erosi arazteko. Derrigortzen dizuna erostera. Bueno, ez dakit, aukera hor daukazue, probatu nahi dugu etxean. Gure etxean egia esan, nen gare batean batik gerrikago piperra besterik ez gendun izaten, eta osabak eta hori, baina hori besterik ez duten sartzen, baina azkenengo urteetan ja osaba behintzat animatu da, eta esaten da piper italiarra gero eta gehiago sartzen du, morroiak eta beti gero labean erretzeko, baina piper italiarra gaina luze irauten du, landarean, eta bueno, guk hemen esaten du beti ez, piper berdea, horia, gorria eta hori, piper berdina da, fase ezberdinetatik, eta pasata, eta berde hau, behintzat, desente aguantatzen du landarian, eta urten guk piperrak izan dituguan, negua ondo sartu hartino, eta erabiltzeko moduan, kosinatzeko, ez? Ez da, gerriako piper bat ezain xamurra holan frigituta jateko, baina kosinan erabiltzeko, balekoa da, eta, bueno, hor daukagu. Bitu, badito, Horrekin, bakoizatik landare bat atratzen badugu. Bale, oain, hortaz hasi zala, nola gordeko dugu hau, ereiteko? Hori, garrantzitsua da, bertako egunkari bat hartzea, bada berrian, hobeto lehortzeko eta... Euskalduna izatea, Euskaldun egunkari bat, hori da, zenbat eta lehorrago hobe. Hori, apuntz bat emango dio, eta hortxe, ez? Normalen egunkaritan holan bilduta, ez? Bai, edo sukaldeko papera. Sukaldeko. Baina tira, hortan gehien aditua den pertsona, gure kolaboratzailea da, Lolisein, eta hemendik ez dugu aipatu, jarraian bere aholkuak eta ekarpenak izango ditugula, gaur gurekin izango da. Ointxe? Belexe, lasai, jarraituko dugu, bai. Bueno, zer baita esateko, txerriak ingoaz? Segi txerrikin nik momentu honetan, bai, ditu, besterik gabe, hemen, piperra moztekoan, kontuz, hobe, zartako bat eman, eta gero, behin ongi oinarri hori egonkortu denen, taulara, ordun. Eta azala oso gorra baldin badauka, haragian aldetik, ez duzu arazi horik, bestaldetik bigunagoa da mozteko. Honek besteak, segun nolako azala daukan, dantza ingo digu, ero labanak amutza baldin badaukagu, orduan buelta eman, eta haragian aldetik, hor ez du labantzen, ez ezer, hortik. Nik aukera nahi dute azalan aldetik, baina haragian aldetik ez duzu inungo arazoik izango. Oida, bale. Bueno, txerria, ze hona da txerria. Txerritik beti esaten da, txerritik dena jaten da. Ibilkerak ere jaten direla esaten da. Bustana, belarriak, burua, iztarra, dena erabiltzen da. Eta bueno, garai batean, hemen baserri guztietan egoten zen, gero hilketa egiten zen, hori, urtekin ero nik ez da galtzen jundan gauza bat, baina gure merkatuetan, ero gure arategietan, txerri haragia beti daukagu, eta horri izaten da baita euskal txerria sartu zen, hasi ziren berreskuratzen, iberikoa, eta iberikoa gaina, iberikoa ez dala hemengoa, nik enekiena da, iberikoa izan zala duela 13.000 urte feniziarrek ero duela 13.000 alde hortan txerriak etxekotu izituzten, feniziarrek ekarri zituzten ona, eta peninsulan inzan nasketa bat, beraiek ekarritako txerria eta hemengo basurdea. Eta hemengo, horren arteko nasketa bat dala urteen poderioz lortu zena, eta hauek makina batzu dira. Egunean bako zenbat litro urreran aldituzten? Txerri hauek? Txerri hauek. Ez dakit, bota? 50. Hoi asko da? Pila bat. 50 litro ur, bako zenbat dan?
Bai, asko. Asko. Baina behi batek zenbate daten do. Behi batek 100 litro, gutxienez. Holako zurrupada bakoitzean, jungo dira, 10 bat gutxienez, gero, 8-10 kilo eskur jatera iristen dugunean. Badie batzuk. Eta hoiek bilatzeko 14 kilometro egiteko gai diegunean zer. Horren, txerri hauek beti izaten dira, bueno, gaina ezberdintasuna gure txerri txuria eta iberikoaren artekoa da, bere kodigo genetikoan, hone daukana da, haragi artean dauden koipe beta hoiek. Bai, marmolatua. Bai, marmola, hori da. Eta gero hori nola lortzen duen? Kirola egiten dutelako. Txerri hauek ibili, hauek nahita, Salamankan eta hor dauzkatea, hartzai bat, beraiekin, juten dira, zuaitz, eskurra jaten, eta hartu, eta eramate ituzte, hoxe esan dako, 14-15 kilometro egunero egiten, eta orduan, bueno, haragia da, trinkoa, una, eta koipearekin hor tartean da, bueno. Zergatik ezkurra jaten delako. Tartean, eta honet danak hango lukete. Maria ezkurra. Daukaten... Bai, ezkurrena. Bueno, bere sudurrei esker, boilurrak ere aurkitzen ditu, hori da bere zentzu garatuena, eta beste bitxikeri moduan, 160 kilo hartzera ero iristen dira, ez dieguk hemen etxetan da, eukitxeitun txerria, handia. Normalean, saltzen dienak eta hemen txuriebe duroko hori delakoa, 125 kilo hartzen ditu, baina honek baina etxetan, baserritan dalen, 200 pikure hartzen zitzen. Eta nik hemen kontatu izan duk, gure garaian izan genitun, gure baserrian, bi txerri iberikoak, Joselito honek emandakoak, eta, karo, hasi ziren, 200 izen bakilo, eta geratu ziren, inoiz ez zituzte ondu bereiek, segero hil genituenean, eraman genituen bere urra espikoak eta ontzera Salamankara. Eta tamaina horretakoak sekule zituzte lekuzi. Errakatea zen. Bota, bertxua. Bale, hemen gure barazki sorta dagoeneko ohe gisa jarri du nontan ukondoa jartze besterik etzaigu falta. Hemen gauza txiki bat, gatz apur bat gehitu diogu barazki ohe honi. Ez askorik, zeren eta gogoratu hemen soia saltza daukegula eta horrek berezko gatza badula. Eta ez hori bakarrik, honako ukondo hau ere olako salmuera batean egona dela eta egosteko garaien ere beste gatza eta bestelako esan genitzake ongaiuak edo baditula. Beraz, hau hemen jarriko du, beste gatzarik ez diogu botako aparteko gatzarik eta guain saltza hori nasiko du katilu batean. Eta jarraian pintzela batekin margotu eta labera doa. Oe hortan nik lo ingo nuke jaione gustu asko. Txune barkatu, gelatina hau ez dugu botako, Esan nahi nuke, barrura, Barrura, ze hau... Esentzia. Esentzia bakarrik, ez? Kolagenoak eta... Txerritik dena jaten dela. Ni banun barkatu emoztea, baino banun ezagun bat, txerriankak eta txerri belarri jate zitun bakoitzen esatezula, ai, kolageno. Hemen, gehiegi joan gabe, bagoaz. Katilura. Eta hori izango da, gero, margotzeko erabiliko duzun, ez? Hori da, oan pintzeladatxo bat besterik ez diogu emango, eta saltza gorde ingo du jarraieko 2 ordu hauetan, joango ga margotzen, buelta maten, saltza gehitzen, eta bueno, ikusiko duzu. Barrura. Horrek ingo diolako geruzatxo bat gainean. Hori da, hemen ketxupa, soia saltza, Bai. Gure kasun sagar konzentratua gehituko diogu, baina zuek etxean baldin baduzu ez dia, baina niretzako sagarrak ematen dio txerrikiri. Bai, hemen bertan ohe hontan sagar atal batzu botako baden izkioke ere oso ondo geratuko zen. Txerriakin, oiaskoakin, labean erratzen ditugunean da, sagar atal batzu botatzea, ematen dio kustuen gozotasuna eta etxean iten du. Segundu bat, ez zure pipermin tolerantzian oraino doa? Ni pikantea maite du, lasai ego. Raka. Bota bilur gabe. Gero hori. Vale. Gero horrek nola dauka? Pipermin tolerantzia. Gaurra sartuko naiz. Bai. Bai, gezamina da, orduan. Bueno, txerri ukondoa, hemen errezetatzuk garri izkizu munduan nola prestatzen den, txerria mundu guztian dago, eta, bueno, Alemanian, hemen izenak apuntatuta dauzkaz, bestela, Abschen, Botel edo eta Estalze izenez ezautzen da. Oskatzeko oso errezatenak. Oso errezatenak. Eta, bueno, ilarsoparekin, Berlinen ilarsoparekin jaten da normalean, eta hegoaldean aldiz labean erreta gukin moduan prestatzen dute.
Txinan, arroz ardoarekin eta soja saldarekin egozioi dute. Eta hor, Sangain ukondua azukretuta jaten dute. Beitu. Bai. Eta estatu batuetan, Pensilvania aldean egiten dute txerri ukonduaren haragiakin eta beste xarrata moztuta eta beste haragi batzuekin prestatzen dute scrape deitzen den errezeta. Baina, bueno, etxean zuen nahi duzuen moduen prestatu. Baina prestatu. Hemen dago zu aukera bat. Eta esan dagoa, gaur egun egozita saltzen duten hontan oso komodo da. Labea bakarrik jarri eta listo. Eta listo. Barkatu, gure puntua, euskal puntua hau ere emateko, ukitue, patxarra, barrura. Patxarra nore, hemen. Bai, ja gozoan ikoak. Esan bezala, labera ordu erdi. Ordu erdiren ondoren ikusiko duzue, zuentzako motz-motzean izango da, nola beste olako margoketa txiki bat emango diogu, eta orduan bai, salda, hemen haragi salda daukegu, salda gehituko diogu, beste ordu erdi margotu. Eta hola, 2 ordu bete arte. Vale. Eta bien bitartean, Nizer, loli gana jugu nahi zoin? Bai, kasu inbarko zaio. Bai, ja, etorri da, beraz, ikusten du baratzean, kanpora, zer dion. Arratzalde hon, Loli? Kaixo, Zigor, zemoz? Ondo, eta gehiago ikusten gure baratzak pixkanaga itxura hartzen ari dala, ez? Bai, begira ze politia dagoen. Sartu ditugu tomate batzuk. Orduan, hauek sartu ditut arroxa kolorekoak. Nik uste... Tomate rosa, bai. Bai, gero politia platerian eta horrela politia galditzen. Eta gozua dira gaina. Bai, gero, sartu ditut baita ere Gernikako piper batzuk. Bai. Eta Padroneko beste piper batzuk baita ere. Hor baditut piper, tomate gehiago, perrejit batzuk. Orduan hau nahiko listo dago. Orduan nik orain ongarri pixka bat botako diot denari. Eta gero, erakutsiko dizut zuk sukaldian buelta eman. Eta gero, nola sartu behar diren letxuak. Xomorruak sustraiak esateko. Teknika berezio bat daukazu? Bai. Amigo. Bale, ondo. Orduan, ongarria. Ongarri pixka bat, eta hau ja listo dakagu. Honek zer, ja landarea ekarrin duzu, ez? Landaretik, holan, bertatik. Hori da. Handiak, ez? Bai, baina, ja politiak daude. Eta lehen ateatzeko. Bai? Bar ditu. Bale, orduan ongarri pixka bat falta zaigu. Begira, beti bezala, granulatu hau, pixka bat bota. Hau zenbatero, noiz botatzen dira? Orain, hemendik aurrera, iraila arte dorrela hilabetian behin. Hau, bai. Pixka bat, gero urpikin bat gainetikan, eta horrela landaria beti hobeto gotzen da. Beti esaten da gurian da hori, ez, tomatiai eta piperrai da ura eta ura, eta berez, lehorreko gauza di, ez? Kanarietan da hor tomate pila bat egote zen, eta ura lehorra zen. Hori da, lehen gure etxean, lehen esaten zuten, San Ferminetan kriston berua baldin badago, horrateko die tomate errak. Lehorrian eta beroan, bai. Ez ur gehiagi ez, ura ez. Momentuan hastian behin eta eudila egiten badu txanda pasa. Txanda pasa, hori da, baina hori da, lehen, nik uste, jentia eta ura behar dut eta ez. Tomatia berez lehorrekoa da. Berez lehorrekoa da, hori da, ez, ura ez, baina bueno. Oso, ondo. Oiturak, bale? Bai. Gero letxua, barrono eta gero letxua. Venga, ba, gero arte. Loliren ekarpenak beti dira ongi etorriak, egia esan. Eta udarako aprobetxatu, guain gaina maiatzen sartuta San Isidro datorrela eta baratza txukuntzeko garaia etorri dela. Bai. Zer pasado hemen barruan? Denbora azkar pasa dela. Bai. Ikusiko duzuen bezala, salda gehitu diogu, beste olako margoketa txiki bat eman diogu gure saltxarekin, eta, hau aurrez prestatuta genuen. Gutxi gora bera, 3 aldiz iriki du, 3 margoketa eman dizkigu, eta azkeneko 10 minututxoak labea kontutan izan, hau hartu, oharra hau. 240 gradutara jo du, olako kurruskari geruzak kurruskari hau gelditzeko. Egia esan kurruskari egi gelditu zaigu. Baina tira, eharra hongo. Hobe da hola, ni gustatzen zen, behar du, nik inoiz juntokin batera, eta atara holan gainekoa gutxi da, eta konfita, juten zenen, konfita, eskatzen zua konfita, eta taltzen dizute azala, holan gutxi egin da, eta biguna, eta konfita grazia dauketana, kurruskari da egon behar azala, koipea, erreta, eta... Espezie berakin jarraituz, esan nahi nuke, txerrikumean azala ere,
Hemen ikusten dituzuen barazki hauek, bera, saltza gainea bere onako gelatina horrekin eta ongi bilduta dau. Hauek ingo ditu birrindu, olako iragazi batetik pasatu eta harto almidoiakin pixkat lodituko du saltza gezamin hori izateko gero gainetik hau botatzeko eta margotzeko. Beraz, ni oain honekin noa, besterik gabe, bai? Bai. Bueno, ukondoa aipatu nondan, duela urte batzuk izan zen, ez da, gogoratzen zaite, sare sozialetan, erronka bat hor, agertzen zen, zer da? Baino plano motz baten. Oso gertutik ikusita, eta zan, ipurdia ero ukondoa. Zer da, ipurdia ero ukondoa. Eta ematen du erreza dala, baina jaionek esaten duena, gertutik atera eta argazkia, eta segun zenbateko hilea zeukan besoan da hori, noski, Alesek egin dugu gora dirazpen zoragarri bat, asmatzea zaila izaten zen, eta, ostra, olako pila bat agertu ziren, zer da, ipurdia ero ukondoa. Eta, bueno, nik ez da, hori ikusi izan duzuen inoiz, baina benetan parregarri ezien, eta, bueno, eta zaila asmatzen. Zigor, hori, telebista kate jakin bateko, programa jakin bateko, sail batzen, atal batzen. Bai. Eta jarrik ez zuten egun jendeari galdetzen zioten ea... Ez dut esango zein, baina bai, ala zen. Nik, inoiz sare soziala jo ibiltzen zinen, agertzen zen hori galdera hori, eta ea, kuriosidadia sartzen zinen, eta batzuk nabarmen ikusten zen zertzan, baina beste batzutan asmatu ez, ukondoa, Bueno, txerria gurea dela esan dugu, eta hor tradizio askokin guk uste ditugu gureak direla, eta ez die gureak, eta hortik tiraka daukagu trikitixa. Gure horren soinu gurea dena, beti uste izan dugula gurea dela, ez italiarra da, eta 19. mende bukaeran etorri zen Euskal Herrira, eta lehen idatzia hor Urkiolan intzen erromeri batean dago, hor 1889 urtean, eta Urkiolan bertan, soinu ero trikitixa jo zuten, eta hori da lehenengo idatzia. Hor Urkiola esan da, santutegia daukagu buru etortzen zaigu, eta Elisa etortzen zaigu, ez? Eta Elisak beti esaten zuen, trikitixa, ezala gauza ona. Horrekin bultzatzen zuela jendea oso elkartuta, oso bilduta dantza ikera, eta horretik deitu izan zieten bere garaian Deabruaren inpernuko auspoa. Eta gaina hori, irakurri nuenen pentsatzen nuen, trikitixa, dantza helduta, nola? Harin dantza egiten meka hor aizea leku guztietan izartzen da, hor marruska duela gutxi, ez? Rose gutxi esaten dana, dantzan, bai? Hori bai, artista dira, dantzaria nik beti ikusten duanean trikitilaria nola jotzen duten, inbidia, ze askartasuna, ze gaitasuna daukaten, abiadura hortan, atzamarrak moitzeko, eta gero, antza, horre, 3 teknika omen daude ikasteko, bat izango zen aurrez aurrekoa, hau da, maisua zure aurrean jartzen da, eta azten dekutzen, eta zuk imitazioa, ez? Ikusi zer egiten duen, eta berdina ikera. Eta hori egiten dituzte gaur egun, holan ikasi nahi duen entzako, bideoak. Atatzen da bideo tutorial bat maisua, eta bestean berdina imano. Gero hemen, askotan izan dena, solfeo eta ezekiten entzako zen zenbakitakoa. Bai, hori ikusi izan, segundu txiki bat zigor bitu. Saltxak dauke testura bat, ez duna behar inungo almidoirik gehiago salda pixkatera gehituko diot arintzeko. Baina hau atera da, Elizia? Rematxo. Lodi. Ambrosia, hau da ambrosia, hau ez da elixirra. Eta pikatzen aldu. Probatu duzu. Ez dut probatu. Pikanteak nola daukan. Zure pikanteometroa. Boa, errazitxok. Bai ez, gazi gozoa... Lehenbizi gozoa tortzea. Gero etortzen da jengibrana eta bukaeran etortzen da pipermina. Atzetik, iskutuan beti, pipermina lastra da, beti atzean etortzen da. Ez du horren beste pikatzen, eta... Ostra, ez du horren beste pikatzen. Zitala. Klasiko handi bat. Hemen, zartagia sutan. Gurina gehituko diogu.
inokia egiteko teknika Eta, berezia. bueno, hau esaten dena olako gidan jartzen den gauze bada, ez den asmatu. Osa, ingo dituzuna, azkenean, egosketa bertan egosiko dira. Bai, gaur egun gaina gero eta ohikoagoa da pasta, zartagin bertan egostea aurretiko egosketa bat saiestuta. Geroz eta ohikoagoa da. Osa, bertara bota salda. Barazkiak tomatea ez dakiz zer, pasta bota eta gero ur pixkat gutxi eta pasta bertan egosi. Hori gaur egun. Guk egin behar gendun errezeta bat, eta errezeta horren oso maitalein da, nire lagun bat, eta izan zen, dena pasta, brokolia, barrengorriak, eta dena batera jarri egosten, ura neurri justuan, eta egena lurrundu, eta gero ja inda geratzen da, eta mendira eta juten den jendean dakota oso praktikoa da. Dena batean, jak, lapiko gutxiot eraman behar dela, oza, baina hemen salteatuko dituzu, eta hor salda bota, pixka. Bai, baina honire pixkat hau harindin bat, ez nun uste hain lodia aterako zenik. Egi esan 2 orduk konzentratze hori eman dio barazkiari. Eta gero daukana, brillo hori eta gelatinak ematen diona, azkenean ukondoa eta bakizu dela gelatina asko daukaten atal batzuk, azkenean honen gelatina xaflak eta gaur egun saltzen direnak eta hortik eta ateatzen dira, eta nola utien hori saltza. Bueno, hori, beste teknika eta hirugarrena izango zen, solfeo ikasi duten entzako. Soinua ikasteko joten, zenbakina da klasiko handi bat, eta beste bat da solfeokin. Baina, bueno, ala ere, ni txunditu iten naiz beraien nola jotzen duten, eta gero jendeak nola dantzatzen duen txapelketetan da, ze koreografiek eta ze errestasuna ematen du lurra ez dutela egutzen. Ja. Saltoan, gu, izan da beti, gauza, hemen moldatu ni ondo lantzen harina ginen. Baina, zea bai, saltxata bai, hemen ibiltzez da, saltxa dantzatzen. Gerria lan nola mugitzen. Hori ez da dantzaitea. Hori, ostegunetan egoten zen Durangoko txori, guretzako beti atxon fun-fun. Ostegunetan egoten ziren saltza klaseak, eta noizean behinan bukatzen genuen, pintxopoteta gero, irekita eta saltza klaseak ikusten. Hori izan saltza dantzatzen. Ikusgarri. Ni horren ondoan... Makurtzentza. Bai. Ferran Torpenson, ni ez daukaz, ikusi horrekin ez. Bueno, zage jau, inokiak, inoiz ezagutzen ez duzen entzago, ez dakizuen entzako zer da inokiak, txorienen hainbat aldizin dugu. Hau, Italiatik datorren errezeta bada, azkenean patata du oinarri, patata horri botatzen zaio gero arrautza eta irin pixka bat, eta ore bat lortzen da, ore hori luzatu egiten da olako txorizo batzuk egiten dira, moztu egiten dira taletan, tamaino ontakoak, gero, sardeska baten laguntzakin, badaude olako egurrezko taula batzuk forma hau ematen zaie, eta ura irakiten dagoen lapiko batera botatzen da. Uretan, beraldean geratzen dira, igotzen diren momentuan, hori da egosita daudela. Atera, eta gero ingo denuke prozedura hau. Hori jai honek ingo duna, hori, alderantziz. Eta, bueno, tamaino ezberdinetakoa daude batzukan, diela esku baten tamainukoak, eta, bueno, harto beltzi irinakin da gehitu eskero izen bat hartzen dute, gero badaude, variedade pila badaude, Italiako beste inguru batzuetan arrautza bota beharrean zuringoak arrotuta botatzen dizkiote, eta inokiak beti izan dira, errixearen janaria, ez? Merkea zen, ezkenean patatakin egiten zen ez, eta gaur egun nik uste dut emeko xigarita dela, ez, inokia? Bai, gero gaina hemen txorienen lehenengo denboralde inokiri olako, esan genezake, umore puntxu bat edo gehitu genion. Gogoratzen zein da telefono mugikorrik... Gogorren, lehen garai batian horrek izien inokia. Sekula. Zuk ez auto zu inokia? Bueno, zu inokia bai esan duzu. Gaztek gaur egun nik alabakin itzeiten da ez da izan, telefono apurtu zait eta inokia bat izango zen duen, inokiak aguantatzen zuten, edo zer. Genitxun, bai. Urrutiko intxaurrak 14, urrutiko inokiak 14, gerturatu eta 4. Hori da Euskaldun dut gure zara. Gustatzen zei teknika hau, maizkurrena, esan?
pilotaria. Mikel Ñoki. Mikel Ñoki, ondia. Bueno, ez da, bai, momentuz behintzat. Zeia. Hemen, 5 minutu sartu dizkiot, murriztu arte utzi, sua jetxiko deu, eta aurkeztea, teknika berritzailea erakutsi behar dit, lolik letxugak landatzeko. Berritzailea. Ez dakit, niretzat holan gainetik azaldu dit, eta Babestaia. nire etxean ez daiten. Hala ba. Perdón. Segi, bai, nei aurkeztea besterik etzai falta. Venga. Bueno, etorri naiz. A ber, ze teknika berritzaile ekarri diguzu. Bueno, a ber, berritzaile ere ez da. Gauza da, letxuak sartu behar ditugu. Bai. Orduan egila da lurrian izaten daulako ardix bat, tiki bat, eta gustatzen zaio, sustrai berriak ikusten nola dagoen. Bai. Orduan hortara kriston afizioa du arra horrek. Zer egingo dugu pixka bat babesteko eta letxuari laguntzeko? Paper puntita bat hartu, besterikan gabe. Horrela, bildu letxua, babesa eman, eta gero hau usteldu ingo da. Bai, hau usteldu ingo da. Orduan, sartu letxua eta listo. Beri hortan sartu, besterikan gabe. Orduan hori babesa da, eta beti errexago sartu. Claro, somorroak hor ja ez dio... Ez, papera ez du guztokoa. Papera ikusten du eta segiten du aurrera. Hori da. Hartu. Hori gero Takari bat da, egitea. Hartu. Bai, organikoa izate horreko usteldu ingo da, eta listo. Hori da. Hora. Orduan hemen letxuak sartuko ditugu. Bai. Zer gehiago kontatuko dizut, begira, sartu genitun aurreko astian edo orain dela 2 aste. Bai. Kalendulak. Zertako? Kalendula ona da lurra garbitzeko, lurra pixka bat desinfektatzeko, hori somorroak ere kalendulan gana ez dira etortzen. Eta baita ere, hau da geranio mota bat beira zeusai goxua duen. Geranio limon deitzen zaio, oso goxua da. Hori lehen erabiltzen zen infusiotan eta horrela tripak gaizki dituzien eta horrela, infusioan erabiltzen da. Baina baita ere lurra garbitzeko ona da. Orduan, bueno. Somorroak eta ez zaie gustatzen dago, lurra garbitzen. Ez, lurra garbitu alde batetik, somorroa ez zaie gustatzen. Orduan, bueno, egia da, botika pila bat bota berrian, olako landariakin ere, lurra txukun eukitzea badegu. Truko txikiak, ez, azkenian, baina, bueno, hori da. Asi eske, bueno, nik segituko dut hemen letxuak sartzen. Bale, eta ni zu kaldera? Bai, zeukondo badaukat ordeika eta hoxe eta estatu behar du. Venga, ba, gero arte. Egon naiz, bakarrik astekotan. Ja. Urazan trukoa mundiala. Esautzen zen, nik ez? Nik nuen entzun sekola. Bai, mundiala da, eta hori etxera eraman beharrekoa. Hemen, bueno, zerbitzatu zati bat. Eta inoki batzuk aldamenian, da listo. Hori da. Bueno, gastatzeko gogoz. Bai, noski. A ber, Jopa, zigor, zuretzako. Hor, aragi gutxeo eta koipe asko izutzako. Zeba? Zeba, bai. Nik oine... Operazion bikinirik, hau. Eta zuretzako, eta aragi garbi ezutzako. Magra esaten dena. Hau zatitxo hartu aldoztuzen mesedez, jaien. Zutzako? Bai, mesedez. Aragi pixa, dastatzeko zikien nola gatu. Dios. Eta inoki batzuk. Oantxe, mano. Bueno, hemen, oain dastatu ingo du, ikusteko, zelan da hon, baino kontutan izan honek 5 pertsonantzako edo ematen du honek. Eta sobratzen bazaigu... Betea da, bete iten du, gaina da, jeta uste ikusten du horrela, baina bete iten du, orduan asko jateko ez da. Badauke, hori da, eta gero zuk esan bezala, koipe arten, gelatina arten eta bat eta beste, nahiko astu nahiten da, beraz, zatitxo bat nahikoa da. Eta inokiak lagunduta. Eta sobratzen bazaigu hurrengo egunean, ze beste erabilera eman, jarraian ingo dugu, bai, zigor, venga. Honin. Berdin. Busti, Bale, saltzen? Bai. Saltza alboan hortarako dau. Piskat. Puntxe bat, ezpada. Eta sala horrela behar du, Mundiala. Bueno, basandakoa. Biharko egunean sobratzen bazaigu zein irakizun ikusi nahi baduzu bihar etorri. Hemen galituko ga. Ez? Ozer? Jan. Ez, bantxe gatoz.
berri edo. Ukondo bakin da, hoxe da, zerbait esateko den txarrero izango baluke gero. Txarra ez daukez zer. Agintarten geratzen dela, garbikin behar gero. Bueno, gure bigarren proposamena txerri ukondoaren olako zati eta puska txiki hoiek aprobetxatzeko. Bestela, ez durrari ozkin eta listo. Baina, bueno, beste aukera badira. Hau da, sobratu zaiguna, bai? Beraz, hemen zer daukegun? Aza. Azenario pixkat, birrinduta edo esan detenea olako xafla batzuk aterata, maspaxak eta hemen brik orea. Bai. Beraz, aza. Zartagi batean olioa ongi berotu eta hemen erregosten jarri, azenario batzu bota, mahaspasa batzu bota, eta gero gehituko diogu gure ukondo soberakina. Eta zen badituzulako brike boltsatxo batzuk, ero, bueno. Biribilkik. Biribilkik. Vale. Hemen pare bat buelta. Aza gehiagitan nahi ez gustatzen, kurruskari jaun dadila. Beraz, bi bueltatxo. Ona. Beste modu bat. Bai, eta beste rezeta bada. Era bat, ez dauka zekusi bestiarekin. Barru beteak. Bueno, bai, eta baina... baina ez. Ekialdekoak diela, zehozte. Hori bai. Hemen, listo. Bi buelta ondoren, sua itzaliko deu. 0, eta brikore bat hartuko du. Brikoreak, hauek gari irinezindakoak izaten die, eta bestela arrozarenak erabili ditzakezue, baina emaitza ez da berdina izango. Bestela badaude jatorrizko biribilki, udaberriko biribilki kiteko beste ore batzuk, aztu naiz nola izena duen, baina merkatun bat baino gehiago daudela. Eta brikorea lortzeko nik errexagoa izaten da nik uste. Eta brikoreak jokoa egoten du. Guk hemen, brikorearekin, oraindik noizean behin, Aitorrek ere egin zuen bere, gure kamarak egin zuen etxean. Brikorearekin mango tarta egin duen. Eta ura baizala errexa egiten, eta ze goxua geratu zen. Eta brikorea erosten bauzu errezeta egiteko, gero hartu eta nahi edan sartu zaitezte horrete ben, eta aurkitu errezeta hori mango eta pastela, mango tarta bat egin duen, geruzaka, brikorea eta erogeinan mangoa zen. Hemen, gure biribilkia iteko. Behin, jarriko diogu oinarritik esaten dena 2 atzetara gure betegarria eta itxi. Jarraian zehar kalde batetik erdirantz itxi eta gero bestetik berdin. Eta orain bai, biribildu. Bale, hor. Eta guain, bukaeran, hau erditik irikitazion, espero dut hor gero olako zipristina handirik ez ateratzea. Ingo deuna da, hemen goikalde hau pixkat busti, eta itxasteko da. Eta jarraian, barrura da. Zigor, bada ezpadakendu, eta guen bere gisa zirikilatuko da, bagoaz. Bai, gainen jarrita holan bera bakarrik, Bi bueltatxo eman, eta listo. Eta, atzo, lehen egin duzu saltza ere? Falta zait, hemen txenun. Katxi porreta gauzek. Hemendik gongo da, jaione. Txorien oso hundia ez da, bitu. Ana hemen, etxera. Zer jarriko zu, katillo batian? Mesedez, hori ez da itxure. Bai, ez, saion. A ber, nun bustitzeko, hementxe. Bueno, zu biribilki zalea zagoen gaina udaberri sartuta gaudela, edo bete gaudela. Ni biribilki zalea? Bueno, ez gehiagi, Osa, jateko ero prestatzeko esaten duzu? Jateko, noski. A ber, jateko... Baina biribilkia jateko jaulako toki batera, jomeraz, eta olako jatetxetaren ez joten normalea. Eta, egon ezkero, gustatzen zai, baina bai ikusten daukaten, segun nun jaten duzun, oso koitetsuak egiten dituztela. Ez aizu pasado inoiz? Bai, eta etxean itxen baldin badituzue hori saiesteko sistema bat, noski. Zukaldeko papera jarri, bertan gehiagizko oli hori sukatzeko gainean jarri, eta siestan baleo bezala, ongi estali. Eta hon labean ere, einalda, labrikorea bebai, frigitut egiten duena, labean ere einalda. Borduan, garbiago egitea aldera, labean egitea be, badaukagu. Eta gehien bat, ni beti esatu da, aldala labea etxean erabili behar da, erabilpen bat baino gehiago emateko. Eta, piztu dugun hortan, labea ez, beste erabilpen bat emateko hartu eta bertan egina. Hartu, egin 6-8 behar dirina,
jarri labian olako labeko papela erogai, eta margotu arrautzakin pixkan oso kolore politia egiteko. Eta 15-20 minutuan inda euskazu, berrehun gradutara, eta beste aukera bat. Honi zea pasazaio, behin bati zapatak ezberdin jarri zituen bat beltza eta beste amarroi hemen Horre hongo da, nonbait. Bueno, olako txoienenek Nonbait gertatzei, beraz, eskerrik asko gurekin egon izanagatik, Bai. 1000 bider esker, astelen arte. Ondo izan, asteburu ona pasa, eta gutorko da, errezeta... Abitu, ona da, Buah, postre, jarriko izu.